17. urtez antolatuko dugu elkarlanean udalaren eta Zizurkilgoiko festa batzorden artean. Horrez gain, Hernandorena Kultur Elkarteak ere jarri du alea, urriak 10-etik 12 bitartean herriko bailaren eta bazterretako argazkien zaharren erakusketa antolatuz. Herriak daukan altxorrik handienetako bat berreskuratu nahian, eta da toponimiarena izendatzea gogoratu behar ditugu Euskal abizenak guztiek, ez balmederia guztiak etxearen izenetik datozela. Horren aitzakian jarri dugu erakusketa bat, non ikusiko diren 3 paneletan edo 3 pankartatxikitan bilakaera hori nolako izan den, eta laguntza bezala aukeratu ditugu 75 irudi, herriko 75 herriko eraikinak, baserriak edo bestelako etxeak, eta horrengo dira ikusgai. Aurten ere lortu dugu berritasunak sartzea. Tabakalera kultura garaikidea sortzeko kulturzentroko 5 artisau gonbidatu ditugu, 3Dko inprimagailuz egindako lanak erakutsiko dituztelarik. Horrez gain, inprimagailua beraiek ere ekarriko dituzte, aurrez aurre erakusteko makina horiek piezak nola sortzen dituzten. Herriko baserritar eta artisauak. 22 janari postu izango ditugu, hemen Teodoro Hernandorena kalean zehar, eta horietatik 5 herriko baserritarrenak izango dira. Eta haiekin batera, beste herrietatik etorretako artisau eta produktu postu sorta ederra izango dugu era guztietakoak. Frontoian, 24 artisauk erakutsiko dituzte euren lanak, eta horietatik 5 baita ere herritarrak izango dira. Mota askotako artisau postuak izango ditugu frontoian. Ehungintza, larrugintza, bitxigintza, kosmetika naturala, egurtailak, kilikiak, beiragintza, forja, batzuk aipatzeagatik. 2 postu, herriko 2 ikastetxe jartzen dituzten adia. Pedro Mario Otaño eskolak eta San Millán ikastetxeak aurten ere postu bana jarriko dute frontoiaren goikaldean. Aurten erraldoiak egin ditugula aprobetxatuz, erraldoien topaketa bat antolatu dugu arratsalderako. Ordizia, Añorga eta Zizurkilgo erraldoiak dantzan ibiliko dira bertan, eta Zizurkilgo erraldoiek oraindik izenik ez dutenez, izenak proposatzeko aukera ere izango dute, nahi duten guztiek. Joan etorriak errazteko eta autopilaketarik ez sortzeko, urtero doako autobus zerbitzua jartzen dugu, eta aurten ere zerbitzu horrekin kontatzen dugu.